Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon asteburu hementxe dugu eta hasiera emateko modu ona izan daiteke gurekin gelditzea, ezta? Noski, saio ederra dugu aurretik gaur ere, baina agian lehenago errepaso txiki bat emango diogu gaurko egunari. Ea ze berezitasun dituen martxoaren 10ak. Bota lehena, June. Ni musikarekin hasiko naiz adibidez. 1934ko martxoaren 10ean, Imanol Urbieta Beristain musikaria jaio zen Zarautzen. Txikitatik izan zuen musikarekin lotura, 8 urterekin txistua jotzen hasi zen eta ondoren pianoa. Teologian lizentziatu zen eta jarraian musikako ikasketak egin zituen Gasteizen, Donostian, Bordelen, Budapesten eta Estrasburgon. 1959an Zarauzko modelo aretoan aurkantarian lehen agerpen antolatu zuen. Beranduago Zarauzko ikastolan hasi zen lanean, irakasle eta zuzendari kaleratu zuten arte. Bertan ezagutu zuen bere emazte izango zen Kontxi Aizarna. 1964 eta 1978 urteen artean, Jose Antonio Azpeitiarekin batera Euskaltzaleak taldearen partaietako bat izan zen. Zarautzen musika eskola ireki zuen gainera eta 1977an bere lehen diskoa grabatu zuen Bartzelonan, Aur kantariak izenekoa euskaraz umeentzako abestiekin egindako lehen diska. Kultura munduan asko murgildu zen, Euskal Jaiak antolatzen eta bultzatzen lagundu zuen, eta amnistiaren aldeko mugimenduarentzat kalera abestia sortu zuen Josu Txapartegirekin batera. Ibilbide oparo egin zuen, saria jaso zituen eta 2016ko irailaren 28an hiltzen. Garrantzitsua izan da Euskal kulturan Imanol, horrez gain gaur musikarekin lotura duen nazioarteko egun bat da, gaitaren nazioarteko eguna. Gaita xirolarru zaku batek eta hodi batzuek osatutako haize instrumentua da. Urruneko jatorria du, babiloniar, hebrear, feniziar, erromatar eta zelta herriek erabili zutela uste baita. Latinezko testuetan erreferentzia literarioak egon daitezke, baina gaitaren Europako lehen irudikapenak erdiarokoak dira. Urtero hilaren 10ean ospatzen dute gaitaren eguna, kontzertu, hitzaldi eta beste hainbat ekitaldirekin. Efemeride hau gaitaren elkarteak sustatu zuen 2012 urtetikan eta horren bidez musika tresna eta haren historia eta munduko hainbat tokitako tradizioak ezagutarazi nahi dira. Beste mundu edo nazioarteko egunekin jarraitu baino lehen, historia pixka bat. 501 urte atzera egin eta Orreagara joango gara gaurko egunez Gaztelaren aldeko soldaduek Orreagako monasterioan lapurreta egin eta ura suntsitu baitzuten. Jaime Belza de Medrano kapitain Nafarraren armadaren gandik iesi zihoazen soldadu espainiarrak eta beamondarrak eta babesteko asmotan Orreagako monasterioan sartu ziren. Nafarrek monasterioa setiatu zuten, baina Espainiarra errefortzuak iristear zirenez, ies egin behar izan zuten. Monasterioa utzi behar zutenean, Gaztelarrek hain zarra eta simbolikoa zen abadia Nafarra erabat suntsitu zuten barrutik. Nafarroa konkistatu zutenean, Gaztelarrek Nafarroako kleroa ere jomugan jarri zuten, eta beren erregimenaren aldekoa jarri zituzten ardura postuetan. Orreagan historia asko biltzen da eta agian gaur egunera itzuli beharko dugu, bestela bertan trabatuta gelditzeko arriskoa dugu. Adibidez, gaurko egunera bueltatuz beste nazioarteko egun bat. 2021ko nazio batuen batzar
2021 barkatu Nazio Batuen Batzar Nagusiak martxoaren 10 epaile emakumeen nazioarteko eguna izendatu zuen. Mundu osoko sistema judizialetan epaile kargua betetzen duten emakumei merezitako omenaldia egiteko. Estatuak dardarka epaile legedi estuak emakumeak gaude ia lertzear garrasi batekin egan irtetzean aste bakoitzeko minutu bakoitza hildako aizparen minaren oroitza alaba emazte ama naiz neskato ezaztu izenan izan zirelako. Egun hau aldarrikatzeko arrazoi nagusietako bat, genero berdintasunari eta emakumeen alduntzeari buruzko garapen iraunkorreko helburuak berrestea da. Gainera, emakumeen parte hartze aktiboa lortu nahi da eremu judizialean erabakiak hartzerakoan. Urtero lelo batenpean osatzen dute eguna, aurtengoa justizia lortzeko emakume gehiago behar ditugu justizian da lelo hori. Ez dago interpretaziorako tarterik mezuan. Berdintasunaren arloan asko aurreratu den arren, justiziaren alorrean oraindik emakume gehiago behar dira epailetzara iritsi ahal izateko, guztion eskubiden alde borrokatzeko. Azken aste honetan emakumeen eta berdintasunaren inguruan asko aritu gara eta esan behar dut, nik behintzat ez nuela ideia askorik egun hau ospatzen zenik, baina gaurko egunak ere badu beste bitxikeria bat, gaur Ileorden nazioarteko eguna da. Pelukarena? Bai? Si pierdes tu pelo es muy normal, los árboles pierden sus hojas también. Tú no te preocupes por tal estupidez, pero si de ello te quieres curar, ponte la peluca ya. Cuando por la radio vayas a hablar, no te preocupes nena, no lo notarán. Ileordearen nazioarteko egunaren sorrera, Temashop Danimarkako mozorro dendaren ekimenari esker izan zen, egun dibertigarri eta berezi bat ospatzeko helburuarekin antza. Ileordeak Egiptoarren garaikoak dira eta garai hartan ile naturalarekin egiten zituzten. Era berean ezagunak egin ziren asiriarrek eta feniziarrek erabiltzen zituztelako eta baita Japonian antzerki tradizionaleko aktoreek eta gehixek erabiltzen zituztelako. Eguna ospatzeko berez Ileordeak jartzera deitzen dute antolatzaileek, baina etzen duten usteko nik hori egingo nuenik, ez? Inauterietan bai, Horren ordez, azken egun bitxi bat ekarri dizuet. Ara? Nik Mario esan ezkero, zer atorkizu burura? Bigotea. Adibidez? Iturgina. Bingo, gaur Mario Iturgin famatuaren eguna da. Italiako iturginik ospetsuena da Mario Bros, baina harrigarria da zergatik hautatu zuten gaurko eguna. Pertsonaiaren izena bitan banatu zuten, Mar eta Io zatitan, ezta? Orduan, martxoa, marzo horregatik aukeratu zuten hilabetea, eta Io larriz jarrita 10 baten antza den, martxoak 10 aukeratu zuten. Io erimentik gato la tesera en la mia casa. Tira, 1985 Nintendo argitaratu zuenean industrian eragina izan zuen bideojokoak hainbestekoa izan zen, haren ospea, gaur egun jokoaz gain, marrazki bizidunak, filmak eta beste hainbat produktore sortu dituztela. Nabari da gaur ostirala dela eta bitxikeri artean hasi dugu saioa, baina tira, gai sakonagoetan ere sartuko gara, urrengo ordu terdian. Ondo da, gaur Josu Iztuetak denbora gutxirako urrutira joateak aldu zentzurik hori da erantzun nahi duen galdera mereziote duen urrutira joatea, epela aurrerako. Eta ozaon parte hartuko duen Zelin Tripole Polinesia eta Euskal Herria lotuko ditu. Eta Maialen Tellabidek Erika Badu abeslariaz hariko zaigu gaurkoan. Dena pres balen badaukagu behintzat aurrera, Julen ondo? Ondo. Altza burua, osten etortzen bare. Ari gara buelta maten. Martxoak 10 ditu gaur eta ostirala da, ongietorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin Jaun Andreo gaztetasunaren erregina eta Julen eta biok zarra garela egunero gogorarazten digun emakumea eta gaur ostirala izakia astelenarekin iritsi den emakumea. June, Romatet, Ibarguren, arratsaldeon! Hori gezurra da, nik ez dut goatzen, zuek goatzen dezute eta nik konfirmatzen dut, arratsaldeon.
Iaia ni bezain zarra den, baina zakur lanetan zaharrago izan liteken, Julen Goikoetxea Orbegozo, arratsaldeon. Wow, arratsaldeon. Wow. Zakurra ditu dit. Este wow. Bai. Este huevo sabe lo que pasó. Izketan ari zaizuen hau, eta ostirala baino, ez dakite, gainen igandea, astelena, asteartea, da aste guztia duen, zebanago erdi nekatuta, erdi xelebre, erdi txorradak esaten. Bai, nola esaten zeigen horri? Nola? Ibili berritze. Ibili berritze. Xexuma nabil, xexuma. Xexuman, estran. Izketan ari zaizuen hau Iñigo Asensio Ilurbide, gaur bigarren kafeak 547 du, arratsaldeak lauak eta laurden, martxoak 10, gu 3, zuek 17, 1000, gutxienez, hortxe guinen bestaldean. Arratsaldean ongi etorri bigarren kafera, lasai, paretuko gara. O, nola batek esango luke bezala, paretuko eko dira. Thinking about quitting, think it's time now, think it's all over, quiet my mind. Everybody's laughing, everybody's sure, nothing seems likely, nothing's unknown. Did you ever feel like everything's falling, to fly like an eagle into the dawning? You know I always feel like the blinds are drawing, to fly like an eagle and dare to reborn. And hey, Ba, ostirala aztoratu xamar daukagu hemen bigarren kafean, eta kantu honek baretuko gaituelakoan, Fly Like an Eagle Stereophonics kantu honekin abiatuko dugu gaurko saioa, zuri entzule, eguna aztoratu xamar balin baduzu, edo zintzentutan bada ere, eta laguntzen badizu, kolorez beteriko kantua da, eta, goxotasunak ardezala. Zure arratsaldea, hemen gurekin bigarren kafean. Maybe I'm dead, maybe I'm leaving, heart's like lead, something feels missing, something ain't right. Remember first kissing, my heart fell wide. June, Romatetik barguren zein da zure maite duta? Gaur ez da maite duta. Ai, ama. Izango da maite duta, bira. Eukitut buruan bat binegoi eta denak ziren ez detela maite eta egun txarra daketelako da bai, eta nola esan diazuten, seguruna hori izango nola, maite dut bat esango dut. Maite dut, lehen bizitu egun gauza bat, dela, grazia egiten dit, ikustea igual pertsona bat ezagun bat, kasu honetan txakur batekin, izan daiteke ere aur batekin, eta topatzen dezun momentuan kaso egin beharrean zure ezagunari bere txakurrari edo aurrari egiten diozunean lehenengo kasu eta geratzen da zure laguna, zuri begira nire zure laguna berez, baina kaixo eta ezagit grazia egiten dit. Zein da zure maite duta, Julen? Nire ere maite dutezetik gehiago dauka, maite dutetik baino, eta nik maite ez dudana da, 4 urtetik behin maiatzaren buelta honetan, maiatzaren aurreko hilabete hauetan ikusten dugun, ez dakit nola ditu, hauteskundeekin loturiko zirkoa, edo zentzu batu da, zinismo puntxu bat ere esango nuke, ze, atzo zagutu genuen albiste hori adibide hartuta ez, Donostiak, nolabait ere, urte beterako geratu egin duela, hotel eta piso turistiko berriak zabaltzea, edo ez dituztela lizentzia berriak emango urte betean behintzat, eta grazi egiten du ez. Ezken, esango nuke urteetan edo Donostian izan den eztabaida hori ez, Donostiaren turismo eredua, etxe bizitzarekin duten arazoa, eta ez dakit azken urteetan sudurpuntan jarritako guztia egin, eta orain maiatzetik 2 hilabetera gauden honetan, urte beterako etetea, eta ez dakit. Jendea engainatzeko modu bat edo iruditzen zait, aurretik nahi duzun guztia egin, eta orain itxurak eritan ibiltzea, eta hori, ez du maite, nola baitere, zinismo hori.
nik maite dutarekin nebien oso konbentzituta, baina Josu Iztueta sartu da eta gogorarazi dit nire gaurko maite duta. Ze, azken urtea betan nahiko txapa eman dizuet, batzu eta beste hori pirauarekin gora eta bera banabilela, eta badauzkat piraua bat almazenean nola udaran lagunekin eta ibiltzeko ondioitakoa hola oso domingeroa, beste bat olatuetan eta erreketan da ibiltzeko, badaukat beste bat hemen Tolosan Zumardian neguan itxixamar ibiltzeko, gero Zumardi alkartean beste emat pirauare badaude, baina banuen gogoa aspaldi, badaukat beste bat oraindik Angel Cuerdorena dena, eta Budapesten dagoena, eta egunen batean bueltan etorriko dela, edo udara hontan berriz erarrapatu, eta Danubi baian... Jara jota, Danubion barrena jarraituko duela bai, hori da plana. Eta lenguan bane bilen pentsatzen, itxas zeharkaldietan ere, hasi nahi nuela, pixat ikasten, badakitur bakarrik ibiltzeko ere, irratia, eta itxasuaren interpretazioa eta behar dela, eta, nire kabuzola astapotro moduan hasi beharrean, ikastaroren bat, eta agertu da ikastaro, bihargo izan egingo dut, nahiz itxaso txarxamarra datorren, aitzaki izango da, badiatik itxasurontzatera, eta baldintza txarretan, itxaso zakarra dagoenean, nola ibili, itxasuan, eta hori ikasten hasteko, eta pirauarekin, nahiko piraua bat ez zuden, eta bapatean, Zumarriako elkarteko beste kide batek WhatsApp talde berdin antzegoenak santzian, behar balimaek hartzak Zumarrian bat zeudek, eta Josu Iztuetan adituk, eta hauek 3 pauso 3 nora bidentzizkien, brilloen hauek da argazki bieluzien, era? Eta hola, zerutik eroritako oparian modun, antxe badaude justu oraintxe aurrez aurre daukadan, erronka hori, itxasuan aritzeko trabesiazko itxasoko pirauak, eta bai fibrazkoak, bai plastikozkoak aukeran, zera hoteletako almohaden karaten pare, eta esan, gora Josu eta maite dut. Ez dakit, bidea jarraitzen dutela, gauz horiek, eta azkenean pirau horiek ez dakitzen bat urte izango dituzten, baina, abentura mordoa, eta oraindik ere, igual besteok ere abentura batzuk egingo dizkigula, eta maite dut hori, eta bide batez Josu Iztueta, behondeikela, eskerrik asko, eta arratsaldeon. Vale, eskerrik asko. Postuko ninukek, beste norbaitek erabiltzen baditu, guk erabiltzen dituen ilusio berarekin. Bai, materiala bada norberak ez duenean, beste norbaitena erabilia izatea, hori da benetan gauza konpartitzea bain kotxeakin dago modan, baina gauza gehiagokin egingo balitz, kotxeakin dago modan, esan nahi dut ez emaitzak ja begibiztan daudelako, baizik, propaganda politiko horren bagoen ere sartzen delako. Nik maite dut esangoet, nik alderantzizeko, nik ere inigo hemen ikusten duelako, eta saltsaskotan sartuta eta besteok ere bai, ointxe artikulu bat irakurriet, eta zutabe bat, eta bolondresak o voluntarioak aipatzen zituen, eta nik horiek gora aipatu nahiko nituzke, herri honetan zenbat jarduera egiten dian, batzuk modu profesionala dituzte, bestatzuk teknikari soldatapeko, bestatzuk, baina guzti horren esentzian, oinarrian dago bolondrez jendea, berdin da bersolari txatxapelketaren aulkia jartzeko, edo berdin kalean kartela jartzeko, edo auzolan baten aritzeko, voluntarioen lana, ezinbesteko alitzateke, ez hemen da ezinun, ez zera aurrera ateratzea, eta bain, ziklismoakin dagoen, ez da bai da horrekin, askorentzat zailena dana lortuko zen, seguro asko tur baten etapak eukitzea, hori diruakin konpontzen da noski, oain datoz arazoak, diruarekin konpontzeztian bolondresekin. Eta, hoxe, bolondresa, bere denbora komunidadearen alde eskintzen duen jendearen zat. Mejondeiela eta ea konpontzen den, ze, kirol orokorrean eta ziklismoa nahiko gertutik maitatu izan dugun ontzako, nahiko egoera kaskarra bizi dutek, Gipuzkoan lasterketek eta iraganetik ondo konpondu gabe datorren arazoa da, uste dut ziklismotik gertu ibiligaren guztiok badakigula, hor bazebiela arazori, inork ez dio konponbidea eman nahi izan, eta hain batean denak erotu beharrean, eta pena handia da, ea konpontzen duten lehen mailen, denon hobe beharrez. Bizitzaren oinarria elkar lotutako bihotzen taupadez eraikitako etxea zuen izenez jositan ire zauri
Julen Goikoetxea, zuk badakizu nola izena duen kantu honek? Bai, Nola izena du? Altzagarate, Ondo, zergatik? leku ederra delako alde batetik. Eta hau kantatzen duena ere bertakoa delako, esan ezin taldeko Janire Arantzabe, Altzagaratekoa da. Horixe izan da, egunotan Instagramen eta hemen saioan luzatu dizuegun galdera. Nongoa da Janire Arantzabe, eta tira, dexenteko ondo asmatu duzue, beste batzuk altzaga esan duzue, ez da gita altzaga ontzatar liteken, beste batzuk gordizi esan duzue, uste dut ja horre inondik inora ere, baina hau guk erabakitzea oso konplexua litzateke, eta horretxegatik gonbidatu dugu igande hontan izango duen kontzertu bereziaren atarian, protagonista bera, Janire Arantzabe, arratsaldeon. Arratsaldeon denoi. Aizu, argitu behar diguzu lehenago, altzaga ontzat eman behar dugun edo ez? Claro, horren zagoa bizkat jaleo, hau erantzun behar izatea. Berez, claro, legalki erantzun zuzena altzaga ere, berez altzagarate altzagako auzo da. Legalki zuzena... Lasai, Janire, ez daukazu jarraitu beharrik, ulertu dugu zein den erantzuna. Nahikoa, ez dizugu kompromisoan jarriko. Lasai egon, gainera jende asko erantzun du altzagaratea ondo, beraz, zertarako eskeniko digu erdi ondo erantzun duenari sari hau. Erantzunena bereza altzagarate, hori dudari gabe. Bueno, guk segituan hemen prestazka Junek, bere gaztean hola dan Julen, sistema informatiko oso sofistikatuan, izena denak presplan, momentua behar dugunean izen bat agar dadin, beraz dena prest ez da. Zimina ematen dizuen, zarra deitzea. Lasai, aste hau bakarrik iraungo du zure irainak. Bi aste dara magu. Bi aste dara matzago ja. O ez. Bakarra. Astelenan deitu zigun zaharrez da. Bai, santuen, hogeita ama luzeko jende zaharra hor kontzertu batean, eta hemen gabiltza Josuia, aserre xamar. Baina tira, kontzertu eta zari garela, atzo zozkatu genituen Estimarkezek gaur bertan izango duen kontzertu hortarako sarrerak, hain zuzen ere... Lugariz kulturetxean izango da Zazpiterrietan kontzertua, eta beste zozketarekin izan gara aste guztian zehar, igandean oraindik aireratzen lelopean edo kontzertu berezi antolatu durako esan ezinek, hainbat bide lagun, jakin dugu, antxe izango dela esaterako Olai Intziarte, antxe izango dela Oriol Flores, antxe izango dela Leire Letu. Galetu barri gozu. Janire, zergatik da inberezia kontzertu hau, oraindik aireratzen, ez dakit, aireratzen diskoari jarraipena ematen ari zaretelako, badagoelako, ez dakit, agurraren zerbait disko berrira begira, mugarri behintzat bada kontzertua, ez da? Inigo, ez dakit zuzu galetzen esi badakizu, bueno. Baina, Janire, saio hau ez da inigorentzat egiten, Claro, entzuleak ez dakit. Eta, nik uste bizkat, esan dituzun bi gauz proiektu lotuta esango nuke. Eurokorren esango nuke, esan ezin proiektua beha astean, tokatu zaitera nahiko, etapa edo arraro baten, pandemia zala eta bestia zala. Eta bizkat, juna izela gauzak iten, diskoa ateratzen ere, bizkat, normalen edo oikoak ez dien plazoak kontun hartuta, diskoa atera eta repente taldeakin eta urte eta erdira hasita, normalen diskoa ateratzen duzu eta azpentzea kusketzen, baina gauza gengatik eta pandemia zelare bai, gauzak arraro izan die, baina uste bideak edo izan dara eta bizkat ospakizun hori ere egin genuen, eta bestetik ere, atorrelako baita ere, eta kitela, agurra ez da, baina bai dator bizkat beste etapa bat, kanta berriak, eta bizkatzena juntatu nahi nuen, amaitzen jutea adieratze etapa hau edo, eta sentitzen deteno indikan, adieраtzen ari gian, eta horregatik horrein adieраtzen lelo hori edo. Eta bestalde, bidea hasi genunetik gertatu dien gauza horiek, ospatzeko egoa genukan, eta bide hortan gurutzako garrantzizok izan dian, bide lagunekin, Uriol, Leire eta Olaia bezalako jendeakin. Janire, badaukat baimena galdetzek jarraitzeko jakingo espanu bezala naiz eta badaki izkidan erantzunak? Noski, bai. Uste jazu, bale. Aipatu dituzu kantu berriak ere entzunal izango dira, kontzertuan, disko berriko, ez da git, aurrera penusaina ere ardakioke amaiera xamarrean dagoen kontzertu horri? Egira gero askotan ez dakiztula, kontzertan nire buru mitzat ez dauzkatola plazo fijok, edo epezedok, askotan gero zukizte planteatu, gero, eradi horretu nun grabatu, nola grabatu, eta horren arabera ere asko aldatzen die gauzak. Baina nik uste gehiago gaudela ja bizkat kanta berrietan zentratuta,
eta, bueno, idealen hori litzakela ez, pixkat, aireratzen etapa bukatu eta martxan jarri kantariekin, baina bai egia da, ja, azken boladan eman ditugun kontzertuak ere, bueno, ez di asko ditan, baina jo izan ditugula, ja, bueno, disko berrian egongo dien, egon daitzen kantarriek, eta, bueno, igande honetan ere bala izango da, eta, bai, nik uste ondo dagoela baita ere, bueno, jendeak ere ikusetan pixka, eta, bueno, mendikan gutxira espero zetorriko da, edo. Egia esan badira hor bide lagun asko, lehenguan ikusi genuen zuri Instagramen Uriol Floresekin ekoitzi zenuela eta Claudia Arimanirekin batera lehenengo disko hau, bere, bueno, azken pausuetan dabilen biraren disko hau, eta aldiz, lehenengo aldi izango dela, Uriol Floresekin oholtzara igoko zarela, abesti bat egiteko izango bada ere? Ba, ez horregatik dena izan da oso arraro, eta ni hau beti esan izan dut, eta igual da pixka topiko baita ere, baina egia da nire burun etxeola inoiz musika propio egiten hastea eta proiektu bat sortzea, eta hau gertatu balin bada izan da Uriol Flores ezagutu nolako behin, eta beak kasi ni ezagutu gabe ere, ensaio bat eta gero zantzialako nahi ez zerbaitin propioa, zerbaitin nahi gadezu noiz behit, nirekin kontatu. Ni beak ez balia hori esan ezin elitak existituko, eta hori disko horitak existituko kantagok ere ez, eta gero bizitzan kasualidadeak edo bizitzako gauzak behai tokatu zezion gauzen gatikan ere, iritzala momentu bat, non diskoa grabatu behar genuen, baina bere jaiotarira bueltatu zen, eta fisikoki oso komplikatu ezan elkarrekin jarraitzea, eta hori, momentu hortan erabaki behar izan genuen, esan ezinek bere bidea jarraitu behar zola, eta momentu hortan Uriolek ezin zola bertan egon bintzat taldean fisikoki ezin zola esan ezineko bateri jolea izan. Eta, berrera berdiro gutatu da, eta, bizkat, kontzertuare Donostin izan da, eta nik ezagutu duten Uriol niretako katalana baino gehiago nik ezagutu duten Uriol Donostiarra izan da, Donostin bertan ere, behakin jotze hori, nik uste sobrezi izango dela, eta bestalde lehenengo aldearako baita ere, así que hori, baditu osagai bereziak igandeko kontzertuak. Musika giroan dabilen edonorrak ezagutuko du Uriol eta ezagutuko zuen Uriolen aurkezpen esaldi mitikoa. Kaixo Uriol naiz, Kataluniakoa naiz eta euskeraz ikasten ari naiz. Eta Uriolek jarraitzen du euskeraz ikasten eta gero eta hobeto moldatzen da, eta bai, erdi Kataluniar eta erdi euskalduntzat arre genezake dagoeneko. Ezkar asko luzatuko, kontzertu berezia dela biztan dago, igandean, Dokantzokian, Olai Intziarte, Leire Letu eta Uriol Floresekin, irurak ala irurak uste dute Janirerentzat oso bidelagun bereziak izango direla. Arratsaleko 7:00 izango da kontzertu hori, esan da bezala, kontzertu berezia mimoz prestatutakoa, eta Julengo Ikotxeak esan du baduela galdera bat Janirerentzat. Ez, galdera txortxorakeri bada beste eri, baina esan ezin eta esan ezin direnak. Agia. Eta gero jarri kartela nori izango diren. Ezin badira esan, Janire? Esan ezin kontzeptuare nik oso garbi ukin una zeratik hori izango zaba taldean izena eta proiektuan kontzeptua, eta eskera oso komplikatu esplikatzen da, esan ezin. Baina gira da, esan ezin osatzen dutenen ez dala inbeste, esan ezin da, igual imaginatu, abiduak hartzearen kontratu bat zinatzen dezula, eta ezin dezula esan konfidentzialtasunagatik, edo hori esan ezin dezun zerbaita, baina konfidentzialtasuna horregatik. Gero, Eurokorren bizitzan nik sentitu eta askotan, badodela esan ezin dien gauzatu, baina ez dakizula oso esplikatzen. Eta niretako, Uriol Leire eta Olaia badie, guretzako edo esan ezinen bidean, eta Janirerentzako ere musikalki joratu eren bide hortan, badie esan ezin dien pertsona horiek. Eta niretako bidea asko lagundu duten jendea, eta horregatik nahi referentzia hori egiteko. Janire Arantzabe, garbi geratu da erantzuna Julenentzat, eta guk momentu batean, esan behar du, nor diren sarreren irabazleak June Romatet Ibargurenek hementxe dauka bere supersistema. Amets Arteagari tokatu zaio. Amets Arteagari, ondo da, Amets Arteagari idatziko diogu, sarrerak Dokantzokian jaso ditzan. Eta zuri Janire, espero egun hauetako urduritasunak ondoku deatzea, eta igandeko kontzerturi behar ezela gozatzea. Zeratuko gea, mila esker. Eskerrik asko ondo izan, aio!
Eta, justu abestia bukatu zaigu, janira agurtzen genuen bezalaxe, baina aipatu behar dugu, hemen bidaiatzen hasi aurretik, idatzi digutela txatean, bai Jon Lisek, Inigo, zenbuz juntzan bidaia Georgiara, egia esan Jon Lisek helarazitako gomendio pare bat ondo baliatu genituen, eta eskertzekoak dira, lasaiago gune batean nahi baduzu hitz egingo dugu Jon Lisek, Georgiari buruz, nahiko bidaia azkar egin bari izan du nuen, eta horrek lotzen gaitu neurri batean gaurko gaiarekin, merezi aldoain urrutira joatea epe motzerako, kasu honetan lanera joan ginen, eta la egokitu zen, baina bai, Georgia gertu dago, taldi beran urrun xamar badago. Askotan, gertu xamar diruditen lekuetara iristen gara, ez da egit, Ameriketako hainbat tokitara, baino gehiago tardatuta, eta horrek ere, egiten du pixkate bidaia raro, baina tira. Leku interesgarria, eta gero, Gorkak esan du, kaixo, ostiralon, gaur guapo nago, ze ondo ez? Gorka, bejon dizula, guapo bat zaude, igual beti zaude guapo, gaur guapo ikusten zara. Bertso saioa. Claro. Nire gaurko maite dut zenbat sorpresa gaur esan ezinekin eta ondoren dana ematera bertsoetan. Izango da orduan Gorka Janirerekin ere. Igandean ikusiko gera, Orkesta Mondragon ze ona, Mario Bros, Julen Animo zuekin gaude, Animo Inigo, por cierto, dio Jon Lisek. Laizter nire lagun bati elkarrizketa eskatuko dizuet, jeje. Jon Lis, nahi ezunean, guk hemen badakizu, zuekin aritzeko beti gustora eta prest. Aventura. Josu iztu eta bidaiatu behar dugu, baina bidaiatu behar dugu ondo pentsatuz bidaiatzeak merezi duen, edo hain urrutira joateak merezi duen epe laburrerako. Duela gutxi aritu ginen ez dakitze gaizela eta esaten hiri batzutan behar dutela ez, edo denbora laburra, edo denbora luzea. Igual pixka bagiago luzatzek ere ez dizula ematen iria behar bezala ez dakit bizitzeko eta bertan murgiltzeko, baina batzutan egia da oso urrutira joan eta oso denbora gutxi egoteko ere ez dakit zentzu asko baote duen. Horren inguruko osnarketa dakarzu gaur, ez dakit zu urrutira joan zarenean normalean denbora dexenterekin joango zinen, baina kaso egokitu zaizu inoiz kontrakorik ere? Batzutan junda uste baino gehiagorako ere bai, eta bestetan epe luzerako joan, da uste baino lehenago bueltatuak izan ere bai. Ez dakit zaila izango litzateke, bakoitzak ez guztion artean adostea zen badan demora gutxita, zen badan asko, zer dan urrutita, zer dan gertu, eta zero esko saiatuko gineke bakoitzak guretik justifikatzen, bai izan dekena, batek izan dezake lana, beste batzu komerziala dela, eta beste batzu reala jokatzen zula atzo erroman, da 2000 lagun jundirela, ara. Odon, zero esko nik ere kontra esan askoren artean, esan beharko nuke, niretzat ere lana dela, baina beste batzutan ere pentsatu behar izaten dudala, ea merezi duen hain demora gutxirako, alako lekuta jotea. Ez garestia izan litekelako viajea, baita ere urruti, bileta merkea daude oso, odun gutxikin urrutira juntzaitezke, bestea da, ea horrek zer nolako buru ustea sortzen digun, ez? Noretek esan zuen, bidaiari, nola esango nuke, Hasan Garrina, izen hori ez da nire asko gustatzen, Hasan ezinanik, aguantatu ezinanik ilotzen eta baina zeur asko Hasan Garrina da egiteztan bidaia. Zalantzari gabe. Zodun, beste horretan, gu kapritxez viajatzen dugunok, guk bakoitzak gurea justifikatzen nahiko lan izango genuke. Justifikatzen edo arrazoitzen edo dena. Igual disparatea dirituko zaigu beste bat egiten duna, eta beste bat disparatea dirituko zaio guk egiten duguna. Beraz, iritzi kontutan muituko gara tezain beste arrazoi munduan. Zaila da egia da ez, arrazoia izatea ardatz, ez da bai da honetan, baina ezpairik gabe, bidaiatzeak inpaktu bat du klimatikoki, inpaktu bat du ekonomikoki, eta inpaktu bat du, geografikoki edo esango dugu, ez, tokietan zenolako inpaktua sortzen dugun bidaiatzerakoan, hori ere, kontuan hartu beharreko zerbait da, egia da egiten dugun orok duela inpaktu bat. Donostiara faltzera joatea Bergarara balimazara, horrek inpaktu bat du, kontzertu batera joatera, edo etxean luze eta bero dutxatzea, edo zure bainera badimadukazu betetzea, denak du inpaktu bat, denak du eragin bat, ez da hor, gutxienez konstientizatea eta osnarketarako espazio hori eukitzea da igual garrantzitsuena. Baina zer litzateke urruti adibidez, Josu? Zerrein egaldi merke bat akaso topazen ezake, Los Angelesera, edo New Yorkera, hola hiri ezagun xamarrak esate aldera.
eta bertan 3 egun igaro eta buelta egin. Bai, hori asko aldatu da azken urtetan, ez? Lehen urrutira jutea zan proportzioan garestiago gertura jutea baino. Eta oain ez, oain proportzio hori aldatu da. Oain Madridera autobusez gaur gauen jutea garestiago izaliteke Madridetik Dublina bierroizeko eganzkina jutea baino. Odun erabakin behar da. Eta justifikatu dezakezu Dublineko bilete merkea Madridera joanez, ez? Edo zer dan jasangarriagoa, autobusez Madridera jutea edo abioi ez Dublina. Ja ez da, hainbeste balio du, beraz, hain urruti dago. Hori aldatu eginda, gu lehen etxetik ateatze ginean, garbi dago 5.000 kilometroa jutea, 2.500 kilometroa jutearen doblea dela. Bai, baino gasolina merkeago daun leku batetik baldiman zabiltza Argelia eta Marrokosen, 5.000 kilometro merkeagoa dia Noruega egiten dituzuna paino. Dana, kalkulo kontutan hasita objetibotasun justifikagarri bat bilatu liteke, baino gero bestea da, beste herrialde batea gote zarenean, merkeago dan herrialde batea, eta bizi edo zabiltzanean pixkat sobrau, ez? Edo herrialde garestia dago danean dan justu zabiltza. Zerbezat ez dezoatzen, impacto ekonomikoa zuk esan dizuna, onerako izan liteke, bertako biztanleak alera bakita baldima da. Aurkako izan liteke, Julere komentatu duen Donostiko hotelen zean, baino kexatu gaitezke Donostian jende asko dabilako aldezarrean eta egon berri gea Venezian edo Erroman edo Parisen, ez? Ondun, jasangarri baino irristako da terreno. Bai, bueno. Egia da badugula joera bat akaso externalizatzeko ardura, ez? Guk Donostiari eskatzen diogu udalari, jaurlaritzari, zain dezan iria. Alegia, turistak bere kabuz, bere kontzientziaz zainduko ez duena eta okupatuko duen hori, galeraztea. Zaintza hori bermatzea, okupazio hori zailtzea, eta gure bidaiari garenean, neurri batean, externalizazio horren zalea gara, ez da? Legedi aldetik kontrola dezatela, ez? Erromako traste beren hartuko dugun Airbnb hori, ez da dila egon, baina baldin badao akaso traste bereko Airbnb hortan zoragarri, pasako ditugu laupa ostegun. Tane bizilaunak izango, iruagen pixukoak, jandirenak eta ondoko denakoak. Baina hori ez denak ingertatzen zaigu esaten dugunean empatia besteren lekuan jartzea, eta hori esatea da errezat eta ondo geratzeko ere balio ezake. Baina, lehen esan duzuna, egiten dugun gauza bakoitzean hasi behar du aztertzen, zer ondo gaizki noaino zenbat aldiz, erotu erengo ginateke. Zeur asko merkena izango litzateke, dana onda bidez telematiko gehitea, baita bersolari final bat ere igual, ez baino, ez dugu hori nahi, egon nahi dute ere inor egon estan kontzertu batean, eta ez dakizeta, baina ez geha kontzientzia flagelatzea torri. Aste santua datu zelako ere, nik, komentatu diakenean zertazitzen gogu, aste santuak, zer dia, oporra luzeak edo motzak, aste uru baino luzeagoa, zubi bat baino luzeagoa. Hiru hilabetaino motzagoa. Udako oporraino motzagoa, segun zeinetzat, askotan ere daukago pixkat inguruan zuek ere irakasle jende asko eukiko dezu eta odun badirudi oporra banatzen dela bilabeteko oporrak eta 15aldiko bi. Hori da batzuntzat, beste batzuntzat 15 urteko luzena, berak aukeratu izan duena eta gero astebeteko pare bat. Enpresak jatzen dizkio baldintzak, ez? O autonomo batei galdetu, nezin dituko porrak, ez dakite ingo itudan, zeren juten banauk ez dit kobratuko, den deistema dit ez dit fakturatuko, beraz, autonomo batek 11 hilabetetan inberko lituzke 14 soldata. Zatu, Edo bintzat 12 eta horrekin moldatu. Eta estraren atoria aztu, ez? Odun, aste santuak 15 egon, zer egin liteke? Ni aspaldiko partez, Marokora noa. Lehenago joango naiz, baino, eta Marokon denbora beste neurri badauka, baino bate ongo da, joango dena, ez da, aurora borealak ikuste, edo joango dena Los Angelesea edo beste nabaitea. Eta kitzen badan, programazio naizenetik, eta buroi bultai ematen ari naiz, eta... Zer dan asko eta zerran gutxi, ez? Iritzi batekin etorri naiz, da aldatzen ari zaizen. Zenbadan asko, zenbadan gutxi, jarritugun adibideekin,
bakoitzari aldatze zaigu listoia, goraxo, beraxo. Ziurrenik, zuk bidaia egin nahi duzun moduan, eta hemen ja ari naiz pentsatzen nola nahi duzun egin bidaia, iritsiko da bidaiaria lehenago San Franciscora, zu Marrakexera baino. Bai. Datorren asteartean abitzen ez Marrakexera. Zautzen du, pixka diztu eta. 3 egun tardira ditutare iristeko, eta lehenbizikoz, taldekoak etorriko dira abioiez. Beti hemendik joan izan dugea. Baina horrek suposatzen du, Amostoneko bidei bati, 3 egun aruntza kentzea, eta 2 egun onuntza. Beraz, Amostonei 5 bidean kenduko genizkio. Rindik entzuleren batek aukera izango luke esateko, ostras, ni joango nintzateke Josurekin Marokora, edo ja itxita daukazu dena? Itxita talde txiki berezi xamarra dalako, baina beste baterako badakizue kaso egin guri eta harremanetan jarriko zaituztegu Josu Iztuetarekin rapidamentian. Bueno, beti ez kaso egin guri, Ez hau gertatu zait, kontraesan hau, ni abituko naiz asteartean, iritsiko naiz ostegunean, Iker lagunarekin, biok bateragoaz, eta haiek iritsiko dira lagun hauek, kasuntan, bueno, esan ingoet, 2 lagundia gorrak direnak, eta beste 2 lagun interprete direnak, eta beste 2 gazte zerbait grabatuko dutenak. Eta horiek iritsiko dira Santandertik, eta Santandertik area hegaldiak bajun etorria balioko du 60 piku euro. Eta orduan, ni esatik, hemendik Marrakexia, 300 euroko barkua, gehi 600 euro gasolia, karo, hori 2 lagun jungo geha, baina pentsatuz gero haiek iristen direnean, gastu horiek partekatu egiten ditugula. Baina, posible da Santandertik Marrakexia jutea, hemendik Madridea alzakin juteaino merkeago? Jo, hori, aste honetan gatatu zaidanez, hori bueltak enabil. Markaba, gero gila da kontuak ondo egiten hasita, bueno, ibilgailu bat ere beharko zenuketela, edo nola ere mugitzeko, pentsatzen duzu furgonetarekin zuazela, furgoneta handi bada, bertan lo ere egin alko duzue, pentsatzen dut, eta bueno, ahora hasten dira ez gero bestelako etekin batzuk sortzen, eta zentzua hartzen du, baina egia da astakeria dirudiela ez, prezio horretan Marrakexeraino joan alizatea. Eta gora berdin, area bezala Dublina eta Milanea. Historikoki, zu asko ibilizaren, Josu, akaso historikoki ez nik hegaldiak begiratzen hasi nintzenetik duela ja urte batzuk, baina herrialde nordikoetara egan egitea oso merkea izan da. Madridek konektatzen zaitu Oslorekin, claro, 30, 100 piku euron bueltan garai askotan. Eta berdin Helsinkirekin edo, eta hori da, Bartzelonarako trenako duen prezioa ia. Geroan bizimodu oso garestia da, baina bai iparralderontzere badaude, oso hegaldi merkeak batzutan zaila denak ulertzen. Bai, Oslo, Estokolmoa eta Helsinkira egongo dia merkeak, Helsinkira Oslo eta Estokolmora, baina ik esan deken naik ezagutu dituk behegaldi hori merkeak, baina junek iri deitutik zarra eta iri deituko jakek zarra horrendik. Lehen bilete horiek Oslo, Estokolmo oso garestiak. Oso garestiak joan. Bai, eta guain dela 20 urte asko merketu dituk. Eta guain, jendeak etxean behiratu dezake zenba balio duten. Lehen joan batzan, agentzi bat eta izu zenba balio duta. Hau, hainbeste. Eta besteik ez dago. Osea, hau edo batez. Oain berriz, gertaliteke, Osloa juteko merkeago izatea hemendikan Dublinea junda Dublinetik area hartzea. Hori ere, bueno, ez dakit, nik jendari ez mugitzeko ez diote esango noski, eta bai esan dezuna, ni Marrakexea juten banaiz gero furgonetan daukagu gure ostatu merkea eta jatetxe merkeare bai. Baina, bueno, hori ez dugu egunero erabili nahi. Marrakexea ju nahi dugu, bertan xoxa batzuk utziz ere bai, hango denda txiki, janari erosteko, hango hostal edo hango mando zaini o gamelu zaini bai, bestela gure kapsula ekonomiko ematen badugu bertara, jungea merke, gastatu gutxi, eta iruditzen zaigu gaina mundua aldatzen ari garela. Hori izan liteke autojustifikazioa txarrena. Beraz, Marrakexera egingo duzue bidaia, Marrakexeretik abiatu, eta ulertzen dut ja mandoekin hasi zarenetik, handik hegoalderuntz, Atlasetik barrena hariko zaretela. Zein da bidei plana, hola laburrean balin bada ere, edo? Bueno, Marruekosek baditu 3-4 leku, gehiago baditu noski, baina area juten dan gehienak, Marrakex eta Fez, iria hundi, Medina, Zaratatxu eta... Eta estresante xamar horretan. Gero dago mendia gustatzen zaionarentzat Atlas, Atlas medio alto danak
gehienak kalea juten dira 4.000 metro inguruko mendioetara. Badago beste zita moduko basamortu dunak diren merzua zagora ingurua. Badago esauira gadiraldeko, kosta oso ederra. Kosta oso. Eta gero badago ez mendi ez duna, ezer interesatu gabe txauena jun, tope porratu begiko gindat etorriko duna. Ari ezingo diogu, esan ze galdu duen, baino arek ere baduarea juteko eskuide. Bueno, eta ibilbidean deskuidon bidean harrapatzen baduzu etxauen, eta egin liteke, ez? Ekialdetik barrena goruntzezoa zela. Herri polita dela esango nik ere, interesgarria dela, erretzen ez dugu nontzako ere. Nik egia esan bertan hau paradisua da, eta goan dute gurekin zijoan batek azaldu zuela, ez? Han mendi guzti horietan antxela handatzen da txokolatea. Eta Andra heldu xamar batzuk gurekin bazijoa zen, eta haizu, eta hemen txokolatea erosteko nora joan behar dugu ba. Eta pentsatu zuen orduan gure lagun honek akaso ez didate ulertu. Eta, azaldu ziren, eta emakume hauek hasieran barra egin, baino gorritu eta lotxaz ere aritu ziren, pentsatu guk zerosin egin genuen hemen, baina, txauen herri interesgarria da. Eskaladan da bien jendeak Todrako inguru hori ere bizitatuko du noski. Eta hoin beste eskualde bat bada, eskalatzaileen oso gustoko dena, ez dut ezagutzen, nundaon, eta haite, ez dakiz izen duen. Eta, badibidez komentatu guna, bioi ez manjak eseritxiko inor gutxi joko da txauenea. Aldiz lehen, hemendikan, ez dakit nola jun nintzeni, baina hemengo Renault Express C15, Ford Torneo, Transporter, furgonetak zinbat aruntzako, oindala mabostut ez baitza Marrokosa junda Korsikara, ematen zuen, viajatu, pegatina bintzat, Korsikako zinta beltzada duna. Nahi dut, guk hemendik izan dugun giro bateko jendeak, bidaizaletasun hori posible zela gauzatzea, peninsula gurutzatu 1000 kilometro, ferri hartu, sartu txauenetik, Tangerretik eta gero Marrakesaldera gesteko. Abioez iristen bazea, 30 eurotan Marrakesa nekezi joko zea goraldea, txauenea, edo, segurasko handi berakoa egon zu. Nik modu asko desentetan egon naiz bertan, eta autobus literan egin izan ditugu pare bat, luz eta lasaiago, ez dutukatuko batean kolpetik egun batzuk Marrakesera pasatzeko hegazkinez joan, eta gero handik merzu ara joan etorri bat egin, eta horrelako pixkate violentoagoak ere egin izan ditut, Tangeren dokumental bat grabatzen ibili ginen, aste betez edo, furgonetaz jetxi ginen bertaraino, rarrako inguru txiro xamar eta lokaztura, modu ezberdinetara, baina egia da, nik uste dut, beti motelena dela modurik onena, eta gero motela zer den ere ja norbaiteke eztabaida sorliteke, baina Marrokosora lehenengoz joandakoan ere nik uste dut behar dela denbora bat. Gero akaso leku gehienetan bezala, behin espazio ezagotuta, nik inoiz galdetzen diatean, hegaldiak ze pereza nik esaten dut, nire Mexiko irira joango nintzateke, azte Europa pasatzeko ere. Bertan lagunak ditudalako, badakidalako bertara iritsi, eta, jende ikusi, haiekin egon, eta buelta egingo nukela. Ez dute egiten noski, eta ez dute egingo, ez dagoadalako dirurik hortarako, eta ez da hegaldietan bizitzardia pasatzeko intentziorik, baina ez, uste dut, behin herrialde bat asko ezagutzen denean, edo pixet ezagutzen denean, bidaiatzeko beste modu batzuk ere sortzen direla kaso erosoago ere, ez? Lehenengo kontaktuak igual lasaiagoa behar duela Josu. Ni lehen herrialdean, jendearen galdera tipikoa, eta merezi du. Merezidu da galdera egiten dunarentzat erreza eta intentzioneko hain erantzun badurentzat merezidu eta hori galdetzen badu ez dakit, eskalatzaile batek merezidu Todrak, baina igual nazkatuko ez beste leku batean. Nuestra lehenbiziko bidaietan badala pixkat menu degustazio moduko zerbait, ikusi, probatu, alderatu, Dios, honea bueltatuko ninuke denbora gehiagorako. Egin dezu aukeraketa bat beste baterako. Agian beste bigarren aldi hori ez da sekula iritsiko, baina ikusi ezu zer dagoen. Da ikusi ez dezun beste hainbat, kontatuko izkitzuenak. Marrokosekin nahi geha pixkapin da berriro, baina berdin izaliteke Sizilia, edo berdin izaliteke Montenegro edo Georgian iritsi ez naizen herrialde bat, buruan dudana aspalditik. Tbilisi edo da kapitala. Istiluetan da. Istilu bete-betean gugan antxe, itzuli gara igandean, itzuli ginen, eta astelenean bertan hasi ziren istiluak. Zorionez pixkat istiluak ulertzeko gure aukera eman dit, ara joatean, Georgiaren historia eta pixkat ulertzen saiatu naizela, eta
eta ez usteko asko eraman ditut, erromatarren presentzia historikotik, Grezia aintzinekora, bueno, oso gauza xelebreak, eta herrialdea ere, herrialde interesgarria. Hiriburu oso ederra, eta hortik aurrera, egia esan, gaur egun, gero eta indar gehiago hartzen ari den leku bat, eskirako adibidez. Eta hor, ondorio klimatikoak ere, badaude, arrazoi klimatikoak ekialderuntz doa, gure eskiatzeko joera, elurra bera, Pirineotan elurre demoraldiak gero eta justukoagoa, badirudi pixkanaka berotasunak ere sortu, eta ari dira dagoeneko apostu egiten beste leku batzuetan, eta hortan dabiltza Georgia, baina bai, izan Georgia edo izan edo beste edozein toki, lehenengo kontaktu horretan, ari ginen, eta lehenengo kontaktu horrek, nik uste behar duela pixkan norberarena ere, naiz eta beste norbaiten laguntza edo gomendioarekin iritsi, norbera bagara, ez dakit, gure amaren eta gure aitaren seme edo alaba, eta zaila da, merezi du, galdera hori erantzutea. Bai, garbi dago herrialde batzuk, oso zabala direla. Argentina la Baldiz Peninsula. Kanadan da. Galdetu erko alde batean, bueno, Atlantiko aldean, Pazifiko aldean, o frankofonoan, anglofonoan, herrialde batzuk, haundigia dia esateko egon naiz, esan dezazu pasa naiz. Pasa naiz. Baina egon naiz, eta gero ezautzen dut, eta jaizago nezakegu jengoa bertan bizitu nintzen, ez? Gero egia da, bertan bizitudan jende asko paino gehiago ezagutzen dezula, zuzua zenean batea bestera. Nik Kanadan askotan egon naiz, aldenik aldeare askotan egin dut, eta bertan geratzen naizenean egin bat esan, izatete frantzesez o inglesez, nire herria ni baino beto ezagutzen dezu, nire herria handia, ez? Bestea da, horren aritik, kanpoan zaudenean, zurekin daudena kontatzen duten zenbat lekualdetan, zenbat lekutan egon diren, eta aipatzen dituzu Euskal Herriko 4 leku, eta ez dituzte ezagutzen. Eta odun, haiek leudeke tesitura berean. Ezagutzen ditu kanpoko herriak nerea baino hobeto. Hori eta zapensa gure herria txikia dela, 20.000 kilometro karratu, Naparro dituitako 10.000, hemengo, Tolosatik ari geha, Tolosan, galdetzen baizu jarritzazu, Barakaldo, Estado Santurtzi eta Portugalete hola orden batean, ez da horiek jakin beharrik, hango batek galdetzen baizu jarritzazu behasain ordizi legazpita oinatik ez Lukas matuko, baina, badugu joera bat, gure etxetik hasita gu hemen Tolosan Gipuzkoan, asko egin dugu Naparro aldea, Erronkari, Formigal, Pirineo aldea joera hundia eukigu eta Pikos aldea oso gutxi. Eta Bizkaitar batek, basura asko, Lunada Enkartarri, Kantabria, Asturias, hemengo bate baino gehiago. Eta egia distantzi txikitaz, ari geha, kotxez ordu pare bat egiteko moduko distantzian. Bai, iniz ipatu du, nik uste eta... Bai, eta gure joera ere bez, Naparro ezagutu eta baita Baxe Nafarro ezagutzeko. Gipuzkoar batentzat baigorri bada, hortxe, baigorrin izan gara. Eta aldiz, igual arratian edo arrakundiagan ezkara ibili ez, hainbeste edo, hor, kuriosoak dira. Eta gero, pixkat ere, etxe bagoan bideiatze ideologiko bat ere badago, ez, oindala, jona espaldi, berroita marute, Benitoren xuberoako diskoak, eta zienean, gaura zan, kortxik esan dugu, kortxik pegatina kotxean eman behartzala, xuberoan egonetzan nahi, Euskaldun izatetik desterratzeko moduko kastigoa, merezi zuen, ez? Eta, badaukagu ere hori, ez? Zazpia bat aldarrekatu izan dugunean, xuberoa zazpiak batagoa zan Enkartarritako baina, nola ez. Aize, arratsaleko bosta bueltan ditugu, eta Josu iztu eta agurtzen hasi beharko du, baina uste dut Josu honek bigarren buelta baterako ematen duela. Urbil, urrun eta noruntz emango digula, beraz, jarraituko dugu, eta bide batez akaso Marrokon egiten duzen buelta honetan deskubrimendu berriren bat egingo duzu, edo behintzat deskubritu baino azpimarratzeko hausnarketaren bat ekarriko duzu, eta hori ere baliatuko dugu hemen ostiral batean zurekin arratsaleko 5:00 bide hau egiteko, baina gaurko egin dugunez, eskerrik asko, eta bagoaz gu, naiz irratiaren estudio zentraletara. Josu. Bale, agora. On another love.
Eta arratsaleko 5 bueltan ditugula, bagoaz naiz irretiaren estudio zentraletara, azken ordukoaren bila, bertan da Egoi Belategi lankidea, Egoi arratsaldeon eta nahi duzunean. Arratsaldeon zuei ere, azken ordukoa, esango dugu, Uliazpi aferara eramango gaituela, Labek eta Elak joan den asteko Uliazpi Fundazioaren lanpostuen inguruko epaia detoratu dutelako, eta eraso larria dela salatu ere. Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiak gogora ekarri behar atzera bota zuela Fundazioaren lan deialdian hainbat lanpostutan euskararen ezagutza eskatu izana, zehazki 34 zaintzaile plaza betetzeko. Bada, Uliazpiko enpresa batzordearen gehiengoak, hau da, Laben 5 ordezkariek eta Elaren 3, guzti zarbuiatzen dutela aipatu epaia dirazi dute. Beste 5 ordezkari dituen Komisiones Obreras Segaldiz, uko egiten dio epaian gaitzesteko adierazpena babesteari beste 2 sindikatuen arabera. Hala batzordearen gehiengoaren ustez epaia guztiz bidegabea da, barkatu langilek plaza bat lortzeko egin duten ahaleginarekin lan eskaintza publiko egiteko 15 urte baino gehiago zain egon ondoren. Lan arlotik oraindik ere lan istripu batenak aipatu behar, Zubietako Errauskailuan lan istripu izan delako eta larri zauritu da bertan 26 urteko langile bat. Ela sindikatuak dionez, zinta garraiatzaile batek harrapatu du gaztea. Goitzeko 9 hogei gutxitan, markatu izan da ASB-arra, Ela sindikatuak dionez, ambulantzian eraman dute Donosteko ospitalera larri. Gipuzkoako hondakinen konsortzioak baieztatu du langilea ospitaleratuta, baina egonkor dagoela eta ebakuntza egin diotela. Ela sindikatuak salatu du, enpresak impunitatez aritzen direla lan istripuen eta prebentzioen aurrean, eta lan istripuak ez direla fenomeno naturala, baizik eta mozkin ekonomikoak langileen bizi baldintzen gainetik jartzen direnean gertatzen direla hauek. Ipar Euskal Herrian berriz eta atzera begirako eginez, astebeteko epean 2 langile zendu dira Ipar Euskal Herrian, lehena Baionan, bigarrena Landetan eta testuinguru latz horretan omenaldi egin diote iaz Lapurdiko hiriburuan hil zen Mohamed Keshowi garabilariari. Arratsaldeko 5 minutu ditugun honetan, besterik gabe errepidetara begirare bagaude, esatea ez dagoela aparteko goraberarik Euskal Errepide sarean, beraz konexioa berriz ere bigarren kaferentzat, gu bueltan arratsaldeko 6etan informazioaren ariaren 3. edizioan albistegiarekin, gero arte. Eskerrik asko Egoi Belategi, bagoaz aurrera gu ere gai gehiagorekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz bidaiari aldizkaria irratian ere bai. Alba Cabrerarekin asteazkenero arratsaldeko 7:00. Uinen bidez bidaiatzeko prest? Naiz irratia. Ostirala da, eta azken ordu honetan izango dugu musikan murgiltzeko aukera, ze Maialen Teiabi etorriko da ondoren, Erika Baduren inguruan aritzera, baina lehenago guk Pazko Irlara, Rapano ingurure egin behar dugu bidaia, bai musikatik eta baita ahozkotasunetik, ze gaur Zelin Tripolekin batera mentxe Mai Gorostiaga poz ere badugu, bioi kaixo eta ongi etorri. Kaixo. Kaixo, arratsaldeon. Ahoza jaialdia badabil, bere ez dakit indar guztiarekin dagoeneko aurrera, ez dakit erdigunera hurbiltzen zaudete, bai? Guaindik ez, pixka falta da, ez? Ekuadorren ez da, oin gutxi falta da, baina oso sonda zigara, eta katx bakar izan dugu faltan botatzen dudala bigarren kafea. Konturatuko zen entzulea bai, Maik azken ostiraletan kale egin digula, kalean barne ibili delako, herriz herri ibili delako, errepidean, eta batez ere imaginarioetan eta mundu,
narratibo, oniriko eta magiko horietan ere aritu delako mundu osotik datozen ahozkotasunaren adituak, kontalariak, ipuin kontalari eta bestelakoak gurera ekartzen eta gurean gaur dugun protagonista ere mai oso protagonista berezia, ze esan dezakegu, hortxe bere bizitzak buelta asko eman dituela, baina Frantzian kokatuta, Polinesia frantziarraren eta batez ere Pasko Islan asko aritutakoa, eta hango mundu ikuskera eta narratiba hori ere gurera ekartzen duen emakume bat, aritu zela atzo dagoeneko hau zaun, eta gaur ere badituzuela emanaldia, gurekin dugu, gero entzungo dugu bera ere, baina tira, bada ez, aurten izango duzuen nazioartekotasunaren adirazletako bat, bintzat. Bai, eta altxor bat. Egia esan, askotan gure jaialdian 5 kontinentetatik artistak pasa dira, baina, karo, Polinesia irudikatzen dugunean gure buruan edo mapamundin horrelako zer, igual kontinente bat ez da, baina badauka bere, ez dakit, eta oso handia da, Pazifiko ozeanan, kokatzen badegu, eta gainera horrelako artista bezala, Celine Ripoll, oso aditua dela Rapanui kulturan, eta Pasko Islako, kondaira guzti, eta ez bakarrik hor, baizik, eta Haiti edo Nueva Zelandan edo Maorik eta hainbeste kulturak esan dezakegu gu bezala, kultura txikiak, oso aberatsak eta mitologia eta kosmogonia oso handiarekin. Hau badabil esan da bezala, bere lehenengo emanaldietan oraindik, baina poliki erdigunera iristen, atzo Maider Altzela izan zen goiatzen, bidania goiatzen, oinatin egon zineten Celine eta Dorleta Kortazarrekin, eta gaur ere, Dorleta eta Celine Ripollen biko horrekin ariko zarete Hernanin, ondoren Berrobira zoazte iluntze aldera, Bosterritan Hernanin, 8 Berrobin, hemen jazta guatxe denik, gurpila martxan baduzue eta... Bihar ordizin, gertuko magia izango da ikuskizuna eta gero, Celine eta Dorleta ondoren, iganden Garaion sorginguneara goaz, eta Mexikarra dator, Marta Escudero, eta hortik hasiko gara Ekuadorren. Ez, igande astelenean gutxo era, mabia mairuan, hortik hau gara, jaialdi erdian, eta oso ondo dijoa dena, publiko atletik emaitza super ona, artista puskat ditugu gure inguruan, eta asko ikasten ari gara beraiekin, eta juten dira mendik, gure zatitxo bat, eramaten ere beraien herrialdetara. Beraz, ez dakit, pozik, beteta, eta pixka nekatuta hori baina gogokin jarraitzeko. Segituan entzungo dugu gure gaurko gonbidatu berezia, Celine Ripoll, segituan galdetuko digu, baina konta iguzu pixka bat, nolako izan den bere iritsiera ona, lehenengo harreman hoiek, ze sentitu duen orain arte Euskal Herritik, berak ero kontatuko izkio baimal gauzaino, zuk ere nola uste duzu ari dela bizitzen? Netzat politiana izan da, berez etorri behar zangoen dela 2 urte, justo pandemia garaian, baina bertan bera gelditu zan dena, eta gu pendiente geneukan hitzordu hau, eta esan genuen Celine, ez dakigu noiz, baina bueltatu etorriko zara, hitzordu bete behar dugu. Eta aurten posible izan da, eta gainera etorri da bere 2 alabatxoekin. Heimana eta Omaia. Eta etorri dira 3, atzo iritsi ziren Hendaiako geltokira, jo nintzen bere bila, eta ez dakizu Leiotikan kotxen, Bidaze Berde, ez dakit. Nere ustez, konexio potente bat dauka Celinek, bere arbasoekin, segurazki ze kontatuko digu, baina uste dute bidau jau magikoa da familia honentzako, eta hori oso polita da. Celine ere galdetuko diogu eta ari ginen arbasoi buruz, gero galdetuko diogu horren inguruan, baina Celine, zuk egiten duzu urte erdia Pasko Islan, Isla de Paskoan, Rapanuin, eta beste urte erdia, pixkate Frantzian kokatuta, Europan gugandi gertuago, zer hartzen duzu handik eta zer ekartzen duzu handik ona, ze ustuz badagoela hori pixka bat? Oui, je passe la moitié de mon temps dans les îles à collecter des légendes auprès des anciens. Et j'apprends cette vision du monde, j'en prends... Nik nire urtearen erdia isletan pasatzen dut. Bertan zaharrengandik ipuinak bilduz, eta haien mundu ikuskera eta jakinduria ikasten ditut. Natura nola ikusi eta haren partea izatea adibidez. Mendebaldean ohitura dago esateko natura gurea dela, baina Polinesian gu gara lurrarenak. Polinesio bat adibidez mundura ateratzen denean, munduko dozein tokitara joaten denean, beti izango du erreferentzia modura jaiotako irla hura, bere jaioterria. Eta hori oso ezberdina da hemen.
Orain mundua ikusteko modu hori ikasten ari naiz. Nik barruan sentitzen dudanarekin bat egiten du gainera. Frantziara itzultzen naizenetan, toki ezberdinetan ematen ditut nik emanaldiak. Bai museoetan, eskoletan, mediateketan eta antzokietan. Eta ikasitako kodigo horiek erakusten saiatzen naiz. Beste balore batzuk dira. Adibidez, kondairetan ez da inoiz dirua hitz egiten, eta beti hitz egiten da pertsonek edo eroiek barruan duten ausardiaz eta horren garapen pertsonalaz. Europako elezarrekin ez dute zerikusirik. D'avoir d'autres valeurs. On ne parle jamais d'argent en Polynésie. Dans les légendes, bien sûr, on va toujours chercher le courage au plus profond des héros pour arriver à son épanouissement personnel, ce qui est complètement différent des légendes, je vais dire, européennes, occidentales. Kulturen talka horretan eta bertatik hango lurraren konexiotik, hain kosmogonikoa den ikuspegi hartatik ere ona, dantzan, izatez, jatorriak ere baduelako pixu bat, mundu kontakizun horretan, eta zuk zure Arbasoak oso urruti zeudela uste zenuen, eta bapatean konturatu zinen Arbasoak uste baino gertuago zeudela. Alors il existe une légende qui raconte qu'un homme. Badago eleztar bat kontatzen duena herri txiki bateko, etxe txiki batean bizi zen gizon batek berdina amesten zuela beti. Hiri handi bat ikusten zuen, hirian zubi bat zegoen eta zubiaren gainean harri bat. Eta gauero ametsetan harriak entzen zuen eta zuloa egiten hasten zuen, eta altxor bat aurkitzen zuen. Gauero amets hori izaten zuen ez pentsatzen zuen altxor hori benetan beretzako zela. Orduan, egun batean hiri horren bila joatea erabaki zuen. Altxor horren bila. Zubi hartara iritsi zenean, ez zegoen harri bat, gizon bat zegoen, eskale bat. Argaldetu zion ea zer egiten zuen bertan, eta gizonak esan zion bere azpian altxor bat zegoela, eta zulo bat egin behar zuela, altxor hori beretzako zela. Eskaleak orduan erantzun zion, jendeak esaten du hiriko eroa ni naizela, baina orain ikusten dut zuni baino eroago zaudela. Zenik 20 urte daramatzat zubi honetan. Eta 20 urteetan amets berdina dut. Amesten dut etxe txiki bat dagoela, herri txiki batean, eta atzean zuhaitz bat duela. Eta zuloa egiten dudala zuhaitzaren ondoan, eta altxor bat topatzen dudala. Gauero amesten dut hori, baina zuk uste duzu hainero nagoela etxe horren bila joateko eta zuloa egiten hasteko. Nik hori egin nuen, munduko beste puntara joan nintzen. Kultura horrez bete nintzen, mundua ikusteko bertako era ikasi nuen, lehendak ikasi nituen, eta hizkuntza ikasi nuen. Zeni txikian nintzela taksean landetako herri batean hasi nintzen, Euskal Herritik gertu dagoena, eta ez izkidaten ez hizkuntza edota abestiak helarazi. Kultura horretaz barre egiten zuten ere ingurukoek. Hiri handietara joan behar izan nuen, Burdeosera joan nintzen, gero Parisera, eta ondoren Pazifikora. Abuztuan itzuli nintzen, justo pandemiaren erruz 3 urtez Pazkoko irlan pasa ondoren, eta iritsi nintzenean egun horretan taksean Euskal Festak ziren, eta ederra izan zen ura. Herri osoa gorri eta txuriz jantzita zegoen, denak antzeko moduan dantzatzen zuten, eta orduan nire haurtzarora bueltatu nintzen. Ni munduan beste puntara joan nintzen herri exotiko baten bila, eta orain konturatu naiz baduela jatorri hori. Eta defendatu behar dudala, eta hori utzi nahi dudala bihurratzen nire barruan. C'est ça mon peuple autochtone, et je suis allée chercher un peuple autochtone exotique, mais en fait j'en ai un ici très fort. Et maintenant, c'est ça que je vais faire vibrer, cette terre-là intérieure de mon peuple autochtone. Eta horbiltasun horretan, gero eta horbilago Euskal Herrian ari zara gurean, ahozao jaialdian. Zenbuzko izaten ari da jaialdia? Atzokoa, datorrena, nola bizi duzu ahozao? Alors, je suis enchantée. C'est fantastique. Oso pozik nago, zoragarria da, eta oso harro nago zuengandik zuen hizkuntza hitz egiten duten aurrak dituzuelako. Altxor bat da hori. Esaera batek dio hizkuntza bat ikasten dugunean gehiago ikasten dugula guretaz, eta baita ingurukoetaz. Eta tristea da, ia lotxagarria,
ez euskera hitz egin ahal izatea eta gaztelaniaz hitz egin behar izatea. Euskara hitz egitea hemengo vibrazioetatik gertu egotea baita. Oso pozik nago ikusi dudalako festivalaren iniziatiba, bai ahozkotasunarekin egiten den loturagatik eta baita garrantzia ematen diotelako sustraiak diren hitz horiei eta zarren edo hitzei. Harro nago zuengatik, euskaragatik, badakit egunero borrokatu behar delako, baina egiten duzuelako. Hizkuntza perfume baten antzekoa dela esaten dut, lore bat ikusi dezakezu adibidez, baino bere usaia gabe lore hori ez da berdina. Herriekin hizkuntzarekin berdina pasatzen da. Herri bat ikusi dezakezu bere mendiak eta itsasoa, baina zuen hizkuntzan ez badituzue izendatzen ez da berdina. S'il n'y a pas son parfum, ça n'est pas pareil. Eh bien, ces montagnes ici, c'est pareil. Tu peux voir ces montagnes, tu peux voir la mer, mais si tu ne les nommes pas en basque, ça n'est pas pareil. Zederra gaur Selin Ripolek gurera ekarri duen hau, gure herriari buruzko osnorketa hau, eta bere jatorrin inguruko osnorketa hau ere, baina musika pixkate ekarriko digu eta min historia gehiago gurutzatzen zaizkigu, ze berake erabiliko duen gure laboratiko ukelelea, Turkiatik ekarri zuen lagun batek, opari bat izan zen, Selinen eskuetan jarriko da eta Polinesia frantziarreko musikara eramango gaitu. Eta hori ere, bada magia pixka bat, beraz kantutxo hori eskeniko digu segituan Seline Ripolek gure laborategian. Gabiltza, ukelelea pixka eta afinatu eta gure kamarak ere prest jartzen gero gure sare sozialetan ere ikus dezakezuen behar bezala Selinen emanaldi hau. Bagoaz pixkana musika eramaten, mikrofonak behar bezala irikitzen, eta orain bai, Selin, nahi duzunean. Abesti txiki hau kantatzen da lakuan kanoa batean zoazen bitartean. Eskerrik asko Selin Ripoli, eskerrik asko Mai Gorostiaga Pozori ere, gaur gure gana horrelako altxorra ekartzeagatik eta batez ere altxorra hauek ere Euskal Herrian barrena gozado jaialdiaren bitartez edatzen jarraitzeagatik, Mai. Mi esker zuei edo Polinesian esaten duten bezala, Rapanui maururu. Eskerrik asko bihotzez, Selin, eskerrik asko Mai, aurrera guaz. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratian hitz egiteko entzun egiten dugu. Kantu polita. Oso polita. Konta guzu. Bueno, kronika batekin ari nintzen.
eta, bueno, korteak nahiko luzea ziren, minutu bat, 50 segundu hori inguruan, eta elkarrezketa egin zuen aneurkirik, ez dakit taberna batean, nire izango zen, eta justo fondoan musika zegoen, da zegoen kantutxo hau. Bueno, kontua da, zuk esan zen egula, zenola atentzioa desbideratzeko alako joera bat berezkoa. Ni beti, bai, ni kontzentrazio maia oso bajua gat, eta musikarekin are gutxi. Claro, ez musika dagoera musikara joatetzara zuzenean. Eta hori pasa ditzaizu nantzat. Bueno, kontatzet pixkat, hori nire amona hemen bizi da. Eta ni Iruanaietako txikiena, eta beraiek hasi zian surfan nire osaba dela eta beste kiro guztietan bezala berain hartutik. Hokei, tonu harrapatzen, gainera. Baina, entzuten da aurkiak. Justo, oida, neon eskila, buelta maten hola estiratzen, eta... Lehen da ez dula, esan dut, estrellorako prestatu egiten da. Kantatzera doa, esan dut, hortien entzuten da. Bueno, kantatu egingo. Eta batean luzatzi eta egiten, eta atzematen da gaina mikrotik urrundu egiten zara, eta imaginan, momentu nuen ikusi. Zeni ikusi dezakeen, momentu bai, baina ez duen ikusi, eritzen jabetu. Batean barrez ikusi nuela baitan izutan, zen pasa zaino hori. Pentsa, kortea bukatu zen hortiko 20 segundura eta imaginatu hori retomatzea zer den. Zebanekien ja entzuleak entzun zidala niri kantatzen. Ez da. Zurien igual pasako zitzen, ez kantari, ez mikroa zabalik egotea. Kantari astea, bai. Korte bitartean, bai. Eta mikroa irekia eta beste kontu batzuk eta gertatu zen. Bai, bat partikularra ez da. Bai, teknikariari sokorro esatea mikroa irekiarekin. Ni kantari ez dakit tokatu zen, ni askontatu tokatu zait, bueno, listo, jazta, bukatu da, ez konturatzea preeskutxan bidegarean zeukala pintxatuta, eta agurtzea, ez, elkarrezketa telefono bidez, publikoki agurtzea, edo, momentu zetzait eskala horrik gertatu, eta eskerrak, ez. Nik daraman denbora gutxian, behin mikrofona irekita eta korte bat ari zen entzuten tani, oiuka, zebat faltaba! Zerpergarria! Horrako erik ez du, eske horretik ez dut. Bueno, ez horretik ere bizi behar dugu. Eta nik uste dut hori ere garratu joan, eta gainera, horrelako gozak, erakustea lotxari gabe, hori ere polita dela. Hori irratiaren parte da. Ez dago inolako zalantzariko. Goizeko 10:00 hasita, astelenetik ostiralera, naiz irratian, goizeroko tertulia. Keep calm and bigarren kafea. Azken txampa ostiralari eta maialen deiabide bisitan, aspaldiko partez, astetxo batzutan jai eman da ginen. Long time no see. Hemen zera, inauteriak eta inauteri osteak eta ibili gala hor erotu beharrean, baina deiabide bueltan da eta kantonekin abiatuko dugu gorko tartea. You don't mean nothing to me. So go ahead and be with your friend. My eyes are green.
entzuteko gogoa ematen du. Ez da nahitzen. Ematen du, entzuteko bai, baina zerbait kontatu harko diguzu. Bai, zer da hau? Zer da hau? Honek asko despistatzen du, baina zer da? Batez ere oain datorrena. Musika. Txo, Inigo. Txo. Bira zer aldatu dan. Estilo aldetik diozu. Piskat soulera joan da orain gehiago, ez? Oia. Jazerogo hasi da. Bai, jazz klasikoagoa, gainera produkzioan ere nabaritzen da, ez? Nola aldatu duten da hori dana. Bai, gaur rhythm and blues, soul, neo soul, ambient hortan moituko gea, batez ere entzuten duna hotxakin, Erika Badu. Erika Badu, nik izango nuke Espaini mailan orokorrian, da oso de nicho, esaten dana. Oso jende gutxik ezautzen du nik uste. Estatu Batuetan bai da oso ezaguna, da segurazki beste herrialde batzuetan baitza, baina egisa da, oso hauts berezia da, oso estetika berezia da, oso kontzeptuala da guztia, orduan ez da mundu guztiantzako eta ez da hain komertziala. Eta nik Aritz Luzuriagari esker ezagutu dut hau, beste musikari asko bezala, Aritzek pila bat erakutsi zizkigun, eta Erika Badu, ez da bere izena, bere goiti izena da, izena osoa, Erika Abby Wright, 1991ko otsailean 6an jaiotako, así que orain dela gitxi 52 urte bete ditu. Horreko astean, igandean. Hoi da, bai. Texasekoa, Dallas, Texas, Estatu Batuak. Estatu Batuak, from the core. From the core. Hori da, deep Estatu Batuak. Bazpare, esango dut, beltza da. Ze, claro, hau garrantzitsua da kasu hontan, ze bestela gainotzeko guztia ez dugu lertuko. Abeslaria da, idazlea, ekoizlea, eta baita ere aktorea edo aktoresa, nola esaten da? Aktorea. Ez du pelikula pila batetan parte hartu, baina gutxi batzutan bai, eta gainera ia guztietan berdina indu dela sorginana. Sorgina edo emakume mistikoarena. Zeske nire teoria da bera sorgina dela. Baina, hori ja ikusiko horrerago. Esan bezala, rhythm and blues, neo soul, soul psikodelikoa, soul progresiboa, hip-hopa, jazza, emakume da Thermomix bat. Sartzen dituzu hip-hop, jazz eta soul eta funk elementuak, nasten dituzu eta ateratzen zaizu Erika Badu. Eta atmosfera oso lasaia sortzen du, eta presentzia esteniko izugarri handia dauka, ez ditu koreografia egiten, ez du ezer berezirikin ber, ze bai bere ahotsa, bere jarrera, egia da ropako oso bereziak diala, ze beti, haian matematek, imaginatzeko, bakizu nola emakume afrikarraskok turbante bat eramaten duten buruan? Berak eramaten du berdina, 50 zentimetro goruntz. Osa, Marge Simpson, baina tela. Eta bai, arropak orokorrean oso afrikanizatua guztia. Ze berak sentitzen du Afrikarekiko lotura handia, ez? De hecho, aldatzen du izena, Erika Y-arekin eta K-arekin eta H-arekin bukaeran, ze pentsatzen du bere izena dela esklau izena, eta K ganako hizkuntza batean, tribu bateko hizkuntza batean, esan nahi du 10. seme-alaba horrelako zerbait. Osea, oso mistikoa da guztia. Eta Badu da, nik uste, arrazoi tontuen eitxik, dela, bakizu nola jazzian eskat iterakoan, badu. Horra itxik da. Horra itxik da. Erika Badu, zeda berari gehien gustatzen zeizkion silabak. Badu bere azalpena. Hori da. Bai. Bere hautsa Billie Holiday handiarenarekin konparatu izan da sarri, ze oso sudurretik pasatutako hautsa da, oso nasala, ez? Eta, baina, claro, perfectamente kolokatua nahi duen egin dezake hautsarekin. Eta, esan bezala hori, estilo estentriko bat darama, baina da hori, edo maite duzu edo gorrotatzen duzu. Egia da igual hasiera baten ez dela erresa, hauts mota horrengatik, baina gero ja enamoratu itxezea. Ez da besteik.
Asensio, ze markadatan dago Erika Badu? Ze hamarkadatan dago. Behan, osea, jaiotzez edo estiloz? Estiloz. Gaztakit, hasi danean, pixkat 50s iruditu zait, giro jasero zarkitu gorretan, oain sol giro honetan. Pixkat 90s go igual, ja. Barkatu. Laro gaita marreko hamarkada giroan gehiago, ez? Bai, bukaera aldera, bai. Bere lehenengo diskoa ala Erika Badu bezala, ateratzen du 87an, Baduism diskoa. Eta ez da baduismoa, esateko bakarrik, ze ism, slang, estatu batuetako slang horretan, da baitare marihuana. Eta orduan, berak transmititu nahi duena, da hori, bere musika entzuten, relajazio puntu hortara, edo, bari, estado mental hortara iritsiko zarela. Ez? Osea, droga moduko bat dela, bueno, más o menos, baina batez ere hori, lasaitasun puntu batera iritsiko zarela, eta egia da, iristen zarela, nik 4 urteko umiekin erabili detau, eta instantaneo relajatu iten dira. Osea, garrasika dauden bitxartian da horiana jartzen detau, da azten dira volumena jaisten, da isilik bukatzen du. Osea, pasada bat. Nik ez dakit zertakan andra honek, baina hipnotizatu etxen ditu. En fin, disko honekin 4 gram irabazizitzun, no ez, 3 grami gero beste disko batekin beste bat, eta Baduism, 8 gramietan, ez bali manabiloker, Rhythm and Blues disko onena irabazizun. Da, ondo irabazitxan gainera. Zizki, honetan oso disko hona da. Baitza, nahiko nuke Erika Baduren nondi norakoak esplikatu, ez bakarrik datu biografikoak gola orokorrak, bizik eta goza gehiago. Jarri izakizu urrengo abestia, Flores. Bai, noski, hau nahiko dezu ez da? Bye. I'd like to dedicate this to all of the Creator's righteous children. I have some food in my bag for you. Not that edible food, the food you eat. No, I have some food for thought. Since knowledge is infinite, it has infinitely fell on me. So, it was a stormy night. You know the kind where the lightning strikes. Berko dugulakon baten, Maialen Teiabiden bigarren kafeko kolaborazioen playlist bat. Bai, ez. Bai. Eta ziurrenik, saioko playlistik onen izango litzateke. Ez dakit. Bueno, Julen, bale. Ez dakit, hori ez dakit, baina... Baina haunekin sartzeko egin du, ez da... Bide batez. Eskerrik asko, baina... Baina bai, izan liteke, bai. Oso goza... Nik egartzen dizuet kanela en rama. Bai. Horentxola pentsatzen, zela marguxan adiez nik gerora pintxatzen dut saioan tarteka. Bai. Breaker Brothersekin noski lenguan ez da egin genuen, baina asko izan dira, zela marguxanen garaian beste emakume jazzista bat garaikidea, Zoe Rahman. Zoe Rahman, wow. Zoe Rahmanekin ez da egin buruak horre, Zoe Rahman zen amalgama konpasak erabiltzen ditun, ez? Eta nola zen, sinteekin eta... Gero izpidi izan genuen, beste nomen izan zen horbaitekin. Wendy Carlos. Teia bideren autoestima igotzen ari gara gehiagi, baina... Hor ezagutza musikala zabaltzen ari den neurrian. Bai, hori ere egia da. Mertzi. Bueno, ya. A ver. Ez da lakabituko gero. Joder. Gainean izitxuan lotzatzen naiz, Así que... Bueno, a ver, Erika Badu. Abesti honetan Apple Tree deitzen dena, batemate pentsatu ezake Apple Tree, sagarrondoa. Egia esan, justu abesti hau daula alegoria bat, bere pentsakera filosofiekoan inguruan, da izan ere, berak, bere abestitan, gai politikoak, feministak, filosofikoak, eta oso poetikoak lantzen ditu normalian. Ez dira, hola, because I love you in the sky, from the stars to the end, eta horrelako gauzak. Oso gauza sakonak dira normalian, egia da pauka beste txustaren bat edo horrela, baina bueno. Because I love you in the sky. Hori da, bai, osea, dana ezin da, baina gehienak, zemakume honek disko dizente ditu, gehienak dakate guztiek olako, ez dakit, trasfondo bat eta sakontasun bat,
justu estilo hontan, soul estilo hontan dela demora guztian, maite ez zaitu dalako, eta oera eraman ez zaitu dalako, roi hortan. Maitatzen zaitu dalako. Julen, Txakur Zarraiz dani bezala txekanto ditorri zei burura. Bai, baina... Gorde egin duzu. Bai, zulen ongi izatearen mesedetan. Bai, baina tira. Baina horrelakoak egia da, barruan gordezkero, txartu. Bai, infektatzen da. Bai, infektatzen. Hori, esan bezala, bere bizitzaren ikuspegi oso pertsonala islatzen du, bere abestizetan orokorrian da, ez du letra erabiltzen bakarrik hortarako, musika baitza, musika esanet, elementu musikalak baitza. Ta oso afrozentrista da, ze, Erika Badu goitizen bat da, baina gehiago ere baditu, nomen zerrendatu ditut, Badula Oblongata, Sara Bellun, Analog Girl in a Digital World, edo Manuela Maria México. Zuk, hola, horietako izan batekin deitzen bali modiozu, bera jirau ingoa. Jode, nik uste emakume biziala zerbikaletako esintziarekin. Eozin momentutan giratuko da. Bai. Baina, eta esango nuke, izen hauek guztiak, bere erritual mistiko da religiosoetatik eratorritako izenak diala. Ni maia ontara, mi háblame de notas. Nik sol maia hor ulertzen dut, nik hau ez dut ulertzen. Hau nere gainetik dago, da nik ez dut bat ere kontrolatzen hau. Baina ulertu detenan arabera, hori, bere espiritu, ez dakit, nola da, reenkarnazioa da gauza bedanak, izen horiek guztiak ditu. Eta, da jakinko, ez dakit. Baina, hori, zuk ditzen malmea zu Badula Oblongata, bera jira ingoa. Eta jazta, hori da asuntua. Koitizen asko ditu. Eta gaina hori bere sustrai afrikarrak bilatzen saiatu zen, eta estenatoki gainean, bai simboloa jazkera eta eta guzti, inzentsuakin eten ditu intzitun kontzertu asko. Inzentsua askuan, da, ikustezu, kearen ari finori, da hori dana, da, ematen dizu hori, sartu zera ritual baten, sartu zera beste plano baten, eta gainera gero berak esplikatu iten dizu, simbolo hau da, ez dakiz zer da, simbolo hau da, beste ez dakiz zer da, hau da, Egiptoarra, eta hau da, eta horrela denbora guztian. I want a rim shot, hey, diggy, a rim shot, hey, come on, a rim shot, hey, diggy, a rim shot, hey, come on, I want a rim shot, hey, diggy, a rim shot, hey, come on, a rim shot, hey, diggy, a rim shot, hey, come on. I came to hear the band. Batek bak izertan rimshot. Rimshot. Kajaren golpea, aroa eta partxea eta... Oida, badaka abesti bat, badu izenmeko lehenengo abestia, da hau. Eta da, kolpe honi dedikatutako abestia. Eta orduan, entzuten dezuen, pum, klak, hori bera gaineapeak esaten. Entzuten dezuen kaja hori, oida, rimshot bat, da orduan... Nida, partxe eta aro batera. Bai, oida. Bai, da oso soinu espezifikoa. Hori ez da, rimshot? Ez, hori ez da, rimshot. Gure soinu mailean rimshot izenarekin hori zetorren. Engainatuak izan garete. Bueno, hori da, hori daka, honi dedikatutako abestisa, kolpe bati dedikatutako abestisa. Eta denbora guztian da hori, nahi dut rimshot bat, digi da kontrakzio bat, digit, inglesez da gustatzen zait. Orduan, digi, da hola hitz jokoa, ez? Eta onomatopegikoa baita. Baina, horrez gain, zoaz errarua entzuten dezue? Harmonia da hotxarekin. Clack, boom, clack, boom, clack, boom, clack. I want a rim shot. Justu bukain da, tio. Berri jarreko dugu, hori balin bada arazo guztia. Come on, a rim shot, hey, diggy, a rim shot, hey, come on, I want a rim shot. Ez zaizu iruditzen melodia kanpuan daola.
diggy, the rim shot. Hey, come on. Pixkat, baina bai, ez zaite arrotz, ez zaite ez erosoa egiten. Eske Erika baduk, ez dut komentatu, oain nahi nulako komentatu, daka tonuz kanpo abesteko abilezia. Ez dakit nola etxen duen, ez da konfunditzen. Eta desafinatuta abesteko abilezia daka. Bado jende hori egiten duna, baina abilezia gabez. Hoi da, bai. Eta kontua da, bueno, ez naiz jarriko esplikatzen pianoan ze akorde diazen da hori dana, baina momentu baten, ematen du hasieran bai barruan daola, baina urrengo akorde baten, da akordia tono erdi beherago melodiarekiko. Ordun da hor sentsazio bat de, kanpoan dago baina berriro itzultzen da, eta gainera akordeola oso jazzistikoak dira, orduan oso tensituak, oso koloretsuak eta idana da, disimula betzen da. Baina berez kanpoan dago. Eta gora parte berak naturalki desafinatu etxen du. Orduan, sentsazio hori asko segeixo nabaritzen da. Nahi bintzat atentzioa pila bat ditu ziten. Eta hori bai, Erikak uste ez dakala zuzeneko bat diskoan antzadakana. Beti aldatetzen du zuzenekoan abestisa. Eta ia ezautzen dezuen hau. Ja horrekin bakarrik. Zer da hau? Ez alda horreko berdina. Ez. Kind of Blue, Miles Davis, So What. Zautzen dezu, eski igual ez dezu zautzen. Ni sonatzen dite... Esango nuke jazzeko abesti mitikoa. Sarrero horrek bai. Bai. Orduan erabiltzen dituzte akordeak badu esateko. Da kontzertua horrela azten du. So What jotzen. Gainera oso kuriosua, So What da zer. Hori esan nahi du, orduan nahiko ikonikoa iruditzen zait hasiera. Eta gainera demora guztien badu esaten. Eta momentu baten ja abesti zaldatzen du, hementxe. Eta ja, zen da rimshot, normal. Baina kurioso iruditzen zitzaiten, So What erabiltzea kontzertu bat azteko. Batez ere kontuen eukita, 30-40 urte da zela bat eta bestian artean. Ola, klasiko bat berreskuratzia. Bai. Hau da So What, ez da? Bai. Kind of Blueko bertzio hartu ezo? Bai, desango nuke. Bai. Nik uste introan da, orain sartzen da bat emaz. Bai, Bill Evans da pianoan. Bai, John Coltrane dago eta Cannonball Adderley. Bai, hau zazaguna da, bai. Mitikoa. Gainera, berezia da, ze melodia baxuak egiten du. Bai. Zein da bajista, Cannonball Adderley hau? Ez. Ez dakizkit pertsonala ez dut inoiz egiten. Ron Carter igual. Ez nao, seguru. Jakin beharko nuke, baina bueno. Seituan, uste du jakin du, bale? Ez. Ba. Basista ezin da? Basista ez du agertzen hemen. Que raro. Bueno, aurra ingo deu. Oain bere abesti, Erika Baduren abesti ezagunena jarriko du. Da, On and On. On and On. Segi. Oh, my, I'm feeling high. My money's gone. I'm all alone. To my shoes, the world keeps turning. Oh, what a day. Peace and blessings manifest with every lesson learned. If your knowledge were your wealth, then it would be well earned. Paul Chamberson, kontrabajista Kind of Blue. Chambers, kauen ama, jakin beharko nuketik. Nio tristeaz, Spotin bilatu dut eta Spotin agertzen dira azpian kredituan Milesen azpian, Coltrane, agertzen da Bill Evans, eta agertzen da Cannonball Adderley saxo altoarekin, baina besteak ez dira agertzen. Pues vaya. Ino, zeirutzen basua abesti honetan.
borobila, eta potentzia. Eta oso perkusibo, oso gogorra da. Hau esan bezala abesti ezagunena da, eta bi akorde besterik ez ditu. Abesti osuan bi akorde, eta ez naiz aspertzen. Eta hori niretzako merita ondizaka zen, nahi behintzat gustatzen zait aldakorra den musika, eta ordia, honekin, esketza aspertzen. Baina flow, tiponek, Eske da hori, eske ez dakit deskribatzen entzutia besteik ez da. Bai, inbar de playlist bat, Teiabide. Hola, only temazos. Teiabide edition. Bai. Does it seem colder in your summertime and hotter in your fall? Oso groove pertsona da, oso groove espezifikoa, osea, Erika Badu inoiz entzun bali maezu, gero entzuten dezun guztia esatezu, bai, hau Erika Badu da, eske fijo, ze groove hau da, erritmo hau da, pixu handiak, ez da, manda handi bat gainean botatzia bezala, goxo uste zaitu. Bai. Eta lasaitu etxe zaitu. Naiz da hori, basua gogorra, oza, borobila da iluna da. Borobila baino... bai, perkusiboa. Bai, ze bombuakin lagunduta di joan. Mad props to the gajah. Aite instrumentazioa dago, ez, bajoaren golpe da bomboekin batera. Bai, eske oso ondo inda da, no? Bi akorde baina, zertako geixo. Gitarrista ere badago, ez? Guaguan moduko batekin, bai da, sentsazioa difuso batekin. Eta, teklatua, baina, bueno, asuntua, bere ikuspuntu filosofikoa islatzen du letra hontan, eguneko egun. Orokorrian, detai handitan sartu gabe, letrak esaten duna da, nola gizarte occidentalak jarraitzen duen pertsona afrikarrak edo afroamerikarrak, orain dela ez dakiz emat urte bezala tratatzen, ez igual maila berdinan, baina bai begirada berdinakin, eta orduan hori da, on and on, oza, bagoaz, da naskatutanago ez, baina bai, roi hortan, ez, da, bideoklipa ere oso polita da, bai, merezi du ikustiak, bere aurpegisa ere, hain polita da Erika Badu, ditu begiak berde-berdeak, sudur fina eta berda oso guapa da, ez dakit nola esan, da hipnotikoa. De hecho, askok, bererekin lan egin duten artista askok, esaten du ezintzaiola begitara zuzenian begiratu, ze arimak kenduko izu. Beraz, bere... Irakurri ingo zaitu. Gero ipatuko duzu, sorginkeriarekin. Bai, eske oso pertsona misteriotsua da, ez dakit, badalka faktore hori. Ez trascendental, esaten dena, ez? Onan honekin gerora bertxo luzatu edo extra modukoa egon zen? Bai, oso guapo gaina. She be the light when they in the dark morning. The moon past the sun, 4 constellations start forming. Hemen rapero rollo baten, baina adi honi. But everybody wanna ask me why. What good do your words do if they can't understand you? Don't go talking this you badu. Honek esan nahi duena da, zein hon egingo dute zure hitzek badu, jendeak ulertzen ez bazaitu. Hori esaten du. Klar, zuzenekoan koristak dira, kasu honetan diskoan bere ahotsa 3 aldiz akordea egiten, ez? Baina, eta gero gainera jarraitzen du, don't go talking that shit, badu, ez segi kaka hori ematen, ez segi kaka horiek esaten. Hirugarren pertsonen erabilera oso ikoa da, bere musikan ikusten dudan, ez? Bai, autorreferentzia egiten du. Eta ez da bat ere ohikoa, abeslari batek bere abesti arrakastatxuen nahi olako kontra bat etxia, ez? Ze aizea esaten, ez bale mazitu inork entenditzen. Da, ez da, gizero kurioso iruditzen zitzaiten, da, eta benetan gitxi ikusten da. Sisters, how y'all feel? Brothers, y'all all right? See how y'all groove to it. All right. Gero musikari txarrak eraman ditu berarekin, eta hori eren abaritzen.
zenbat alditan, Ari gara musikari txarrak ikusten, Maialen Tellabideren tarte honetan. Bai. Txarrena ni. Txarrena gu. Bai. Ni bai behintzat. Eta ni. You got to bring Jim, James, Paul, and Tyrone. Bajulineak dira... Eta gaina besti honetan bereziki. Hau da nahi gabeko hit bat. Hau jan baten impro bat izan zen, Londreseko kontzertu baten, da hit bat bilakatu zen, ze benetan brutala oso divertigarria da letra. Oso divertigarria. Da hemen laburbilduz idatzi dut hola sinopsis bat, ze historia bat kontatzen du. Eta orduan, Erikak bere mutilari esaten dio, Tyroni, bere mutilaren lagun bati, deitu behar diola bere trasteak jaso ditzan, tontakerietaz kokoteraino da olako. Orduan, I think you better call Tyrone. Da hori, uste obedezula Tyroni deitzea, ze saiozu etortzeko, ze hori, ez dut nahi hau jasan. Eta bukaeran, abestiaren bukaeran azkeneko alzaldizia da, deitu jozu Tyroni, baina ezin dezun ere telefonua erabili. Eta orduan, abesti oso feminista da, oso ikonikoa bilakatu zen emakume afroamerikarren artean, ze zerbait generalizatua zen, heldutasunera iritsi gabeko mutil asko bikotearekin bizitzera joan eta beraien amak bezala tratatzea exigitzen, ez? Osea, beraien ama bilakatzen zian emakume asko zeudela. Eta Erika Baduri ere antzeko zerbait gertatu zitzaion da. Kokotaino, zeon? Da orduan, deitu jozu Tyroni, ze kokotaino zure lagun Paul, Jim, James eta Tyronekin, beti baskaltzea guazenian nik ordaindu berdet, zuk ez dazkazu inoiz xoxak, ezer erosteko, ez da egizer da, deitu jozu, otzein da aldemendik. Da oso letra guapua, oso divertigarria da, berak zela zuzenekuan, zela espresatzen duen, zela adierazten duen da acting guztia etxen, oso guapo da, oso guapo, eta kriston gruba akatemanek. Like I do, I'm gonna tell you the truth. Showing proof, I think you better call. Eta koristak. Call him. Deitu jozu. And tell him to come on, help you. Come on. Let me just call Tyrone. Eta hemen, musikalki zer da hola oso kuriosua, basuak estribilloan melodiatzen duela. Hori, ez da bat ere ohikoa. Bira, hemen esan du, but you can't use my phone da, publikoa zoratetzen da. Bai, baina hori, entzun dezuena hasieran esan dezula zukua, basua ez dakiz da, du-du-du-du-du, hori estribilloa. Basuak egiten du denbora guztian, da super ondo geratzen da. Ez da hutsa geratzen. Hoi da. Ez da bat ere hutsa geratzen, da melodia. See every time you come around. Gainera gruba ematen dio, hone guztiari, oso linea motza, baina on point. Bai, zion. Tyrone. Tyrone, gomendatzen dizuet, benetan, oso abesti polita, oso guapoa, oso divertigarria, letra irakurriz gero eta itzuliz gero eta oidana. Eta egia asko esaten ditu. Bag lady, you gon' hurt your back, dragging on them bags like that. I guess nobody ever told you all you must hold on to is you. One day, all them bags gon' get in your way. One day. Bateriak bordonera lotzeko horik ez zeukan ez da. Zertarako? Horrek, nortasuna ematen dio. Bai. Gon' get in your way. One day, all them bags gon' get in your way. So, act like. Tellabideren aurpegi ikusiko zenute kantua entzuten bitartean, ulertuko zenukete nire parra. Eta hau, Bag Lady. Bai, poltsen emakumea.
top 10ean egon zen abestia dau, Mama's Gun, amatxoren pistola diskokua. Eta letra oso jakintxua du. Egia da, hau da besti horietako bat, urte gitxi batzuk behar dituzu letra hau ulertzeko. Ze oso metaforikoa da, baina egia asko esaten ditu. Zuek badakazute bigarren kafean psikologa bat. Bai, emozioterapeuta bat. Hori, emozioterapeuta bat. Ba, gomendatzen diot letra hau irakurtzea, zen ikuste gustatuko zaiola. Erika baduk oso jakintxua da, oso gaztetetik, eta esaten du, bueno, edo irudikatzen du, nola dauden emakume asko, emozio da bizipen poltsa handiarekin doazela bizitzatik. Eta hori, you're gonna lose your bus. Autobusa galduko duzu, pisu gehiegi daramazu gainean, eta ez dituzu gauzak atzean uzten, eta motxila hori guztia edo poltsa hori guztia zurekin eramaten dezut toki guztitara. Eta bada hori, bizipen txarrak edo esperientzi txarrak eta trauma horiek guztiak, nola ez dituzun gainditu, eta ez dituzu atzean utzi nahi, eta zurekin eramaten dituzu harreman guztietara. Eta hori, metaforikoa da oso, baina egia da. Egia da, ez bali maituzu zeinbait gauza atzean uzten, ezin duzu aurrera egin, ze pixu gehiegi daramazu gainean. Orduan, hemen jartzen duten bezala, hori, estribillo antiklimatiko honekin, pila bat antiklimatikoa, bueno, badakigu zer esan nahi duen, ez? Osea, ez da klimaxera iristen, baizik eta justu kontrakoa. Klimaxa datorren momentuan, kendu egiten dizu. Eta horre esaten dizu pack light, ba, esan nahi duena da hori, hartu gauza gutxi zurekin. Hartu gauza gutxi, eta gainera efektu musikal honekin isilunea sortzearekin mezua gehiago azpimarratzen da. Eta oso efektu ona nik uste. Eta batez ere mezua bidaltzeko da mezua helarazteko rekurtso musikal oso ona erabiltzen du. Eta temazo. Eta egia, oso jakintxua da Erika Badu. So much better, baby. Da hoxe. Zer iruditzen, Erika Badu? Zoragarria, nik uste, urrengo asteko saioak abiatzeko modukoa. Aste guztia Erika Badurekin. Dudari gabe. Osa, estresa bali makazuek jarri Erika Badu. Esker relaja ingoztea. Musikari bezala igual zure frustrazio guztiak ateratzen ditut horreke estresatzen zaitu baino. Bueno, eta hau da nire abesti gogokoena Erika Badurena. I want you. Oso abesti graziosua. Hori, bukatzeko, nik esango nuke sorgina dela. Ze gaina, astrologian sinisten dut hori dana, eta euki genuen konbertsazio bat horren inguruan, baina eske, ez zait iruditzen gaizki berak hortan sinistia, ze inglés esaten dana, commitment da, bere estetika, bere dana, bere izakera da, bere sinespenak eta horren inguruan, orduan berak bere bizitza horrela bizitzen du. Eta oain gaur egunean musika elektronikoan dago murgilduta, eta ez da nire gustokoena, baina ez du esentzia galdu. Eta hau entzuten duguna da zuzeneko bat, 2018koa, I want you. Super guapo. I try to turn the sun up hotter, drunk a whole jar of holy water, but it won't let go. Por cierto, bere semea baterian. Ara. Wait. So what we gonna do? I know you're a little nervous. Zela Margoxan aipatu dugu lehen Zoe Ragman, aipatu dugu Wendy Carlos, aipatu ditugu beste inbate artista Maialen Tellabidek gurera ekarri dizkigunak, eta gaur beste izen berri bat gure zerrentarako, Erika Badurena, eta haren kantu honekin, I Want You-ren zuzeneko bertsionekin, agurtuko dugu Maialen Tellabide, agurtuko dugu saioa, eta agurtuko dugu astea. June Romateti Barguren tia zorpi horrekin begiratu. Gustatu zaizu Erika Badu? Bai, gustatu zepillo, ni super gustora hona izentzuten. Nien nintzen entzuten. Eta ere ikusten zaman disfrutatzen duen inguruan. Baiet. Astelen arte, June. Astelen arte. Astelen arte, Julen. Ondo ibili? Jay and Jay. Luz egiten da astea, June.
luze egiten da, eta labur asteburua. Ai, ama, maialente jabido, estirale arte. Jo, zein du. Aio, eta zuen intzule, nahi baduzu astelenean 4:05 hemen izango gara. Bigarren kafean, Julen eta Juneri asteburuan motz egiten bazaie ere. Zer egingo du? Animo zoi ere, gozatu asteburua. Aio. How we gonna do one more time. Keep calm and bigarren kafea.